Andoinen dala urten da, bueno, izatek bideoklipa grabatzen ez? Goizetik umeekin, oain irakasleekin, hemen atzian dazkagun horiek, bueno, pixka azalduko zenuke zertan zabiltzaten gaur. Bai, bueno, hori hasiga esan duzuna pixka bat, goizean hasiga bi ikastoletako patioetan grabatzen ume txikienekin, gero egunean zehar Andoaingo kaleetatik eta gaztetxoagoekin eta Aitor Amona gazteekin ere grabatzen, eta orain azkenekoak irakasleak hemen ikusituzue, motuan eta daudena Pixel produktorakoekin lanean gabiltza, eta bueno, aurrean dijoako etxea, kanta hori jartzen dagoenako megafoneak pixka gabiltza hor aldegun bezarat letra ez dute ikasten. Egun irakasleak baina ber... Irakaslea dira buru gorrenak ez, letra ikasteko. Igual bai, ze ume txikia zeitun hartu dute baino. Eta idea gutxora... Ez kontatu daitekeen, baina bueno, kontatu ezakezuna. Kontatu ezaketan, tematika ikusten dut hor gurpil gainean dijoala, horraino. Gehiagide pixka sorpresa mantendu nahi dugu orduan. Zemagarren oton badau. 8 uste. Ez gutxo. Eta gaina esan behar da aldapa gora ez dutela nahi, Ba usten dut San Juanak aurretik gora prest.